aurkeztuko dizkizuegu. Eraikinak eta kokalekua. Lehenengo eraikinekin hasiko gara. Eraikinetatik bigai atera ditugu. Militarrak eta jauregiak. Pagoda handia, arrazkia eta hiri debekatua. Txinako geografikoa oso aldakorra da. Herrialdeak duen tamaina dela eta. Juanjo ibaiaren inguruan garatu zen. China bakarturik egon zen 100 urte eta horregatik uste zuten beraien zibilizazioa kenduta ez egoela beste zibilizaziorik. Galdera bat egingo dizuegu. Noiz eraiki zuten hiri debekatua? Zenba metro karratu ditu Potala jauregiak? Dakiten kartu. 180.000. Eta noiz hartu zen Potala jauregia? Ibai horiaren zibilizazioa munduko jende 1.740.000.000 biztanle, 5 pertsonatatik bat da laugarren herrialderik handiena. Kim dinastia Txina batu eta imperioa sortu zuen. Ipar horretza txinatarren asmakizun importantea da. Polboran eskuzko armak bizteko eta erabiltzen da, beste armakizun importante bada. Konpasa lehenengo egurrezkoa ziren. Eta gero, zilarrezkoak eta modelo berria joan ziren inventatzen. Portzelana Txinan armatutako gauza bat da. Gaur egun lonotziak egiten dira portzelana. Orgatila ere Txinan asmatu dut. Buk idatzi dugunaren arabera, Txinatar festa asko dira, baina guretzako garrantzitsuena jarri ditugu. Opera eta Txinatar urte berria. Urte berri eguna festa tradizionen nagusia da. Opera Txinatarra oiko antzokian egiten zaio. Txinan ere, izu horrezko populazioa dago. Esan dudan bezala, populazioen handia, seme bakarra egin dezaketela. Ia eta balagoen, mila dure milioi buzkala zabaltxu eta ordu muniko erririk populatzen da. Ordu nuzten dut, 2.000 eta 1.000.000 batxuna hori datxena. Dekiko antzokiari Txinan opera Txina deitzen zaio. Aktuazioak, akrobazioak, arte martzialak, arte edorak, musika eta poesia batzen. Txinako ekonomia munduko zaharrenetako bat da. Mundu osora zabaldu zen. Asia, Amerika eta Europa osoa.